Bueno, ni marixenas, mondrabeko enaz, eta hemen hau autonoma nabilarak ikasten, Davidekin batera, eta, bo, bueno, ba, egon gare Tetuaneko erreferendum antolatzen, eta ba, erabaki dugu boskatzia, nik batez be, nahiz da gure nazioa ez izan uste dutelako hemengo herritarrek bai merezia bilako monarkia baino zeo zeugia. Nire iznaiz, Iruñekoa eta, bueno, ni autonomako erreferendum antolatzen egon naiz, eta bozkatu egin dut, nik uste dudalako monarkia dela erregimen honetako simbolorik bueno, argiena, eta meloia egurik etzen badugu erregimenarekin bukatzeko meloi guztiak irekitzen direla.